Noin dala mozteun, Zumarrako udaletxean, pleno batean, gai honetaz hitz egin zen. Mozio bezala edo kompromiso bezala sortzen zen, puntu bat esatzen zen hau da sarea, kompromiso con la sostenibilidad. Eta pleno horretan, ia esan dugu, estudio bat egiten ari ginela eta publiko egingo gendula estudio hori. 2010ean, izan diren datu guztiak. Eusko Jaurlaritzak neurtzen duena da, egunero 24 aldiz parametro bakoitza. Orduan, hemen dauzkagun datuak dira 2010 guztian gaueko ordu bitan dioksido de azufrere neurketa guztiak dira hauek. Eta hauek izango dira ba dioksido de azufrearentzako onartzen diran nibelak. Hemen ikusten dugu nibela, moderado jartzen du, pues, hemen, 125ean, orduan, hemen dago nivela, eta gu azpitik gaude, Tenemos un nivel moderado, como de por encima de 120, 125, y estamos por debajo. Por lo tanto, beraz, hau ez da gure arazoa, Ez da, Zumarra daukeru arazo bat. Beste honetan, repasatzen bat ibagera, ba, ikus dezakegu, hau ere ez dala, Zumarra daukan arazoa, Las 24 horas del día, el nivel, y el nivel admisible está en 105, dan a caspitic daude, entonces no tenemos un problema con el dióxido de nitrógeno. Pero lo que sí se ve es que hay unas tendencias, veremos que se repiten estas tendencias. Urrengoa da, urrengoa da monóxido de carbono. Hemen nivela gare, ba, 2000 inguruan, eta buena calidad da, 5000 arte. Beraz, podemos decir que tampoco el monóxido de carbono es un problema que tengamos en su barra. Hemen media adierazten du, igande guztietako, ordu guztietako media adierazten du, astelena, asteartea, eta guretzako harrigarria izan dela da, nola, hau ulertzen dugu, ustirala nivel bat, astelena jotzea, asteartea jotzea, aste azkena pixkat jotzea, baina guk espero genuen, osteguna jotzea, akumulazio efektu bat egatik, eta baita ostiralean ere, baina zergatik egiten da ostegunean, zergatik egiten da ostiralean, gero batean, bueno, baina bi egun horiek, patroi honek ez dauke zer ikusirik ez trafikokin eta ez da enpresarekin. Orduan, grafik honetan garbi gehatzen da, aztertzeko gauza asko daula. Eta analizi, azaleko analizi batekin ez daula zerinik. Oso interesgarria da. Egiten du, aurrekoaren gauza bera, baina hemen beran, egiten duena da, urteko hilabeteak jartzen ditu. Hemen, dirección del viento 200, 175, zer da hori? Bueno, ba, hemen da, kodifikatu da. 180 da sur, 225 da sudoeste. Orduan, urteko media eginda, honek esaten diguna da, que a las 2 del mediodía, a las 3 de la tarde, media bezala, Zumarran, el viento predominante, porque la media es lo que predomina en el año, viento sur. Uy, esto choca. Esto choca. Está aquí explicación. Eta gero, beste orduetan, pues viento sudoeste. ¿Ves? Sudoeste, sur, berrio, sur-sudoeste, eta. Orduan, hemen, pentsatu betun, batan agaizki nahi, ojo, que esaten zion. Esto habéis hecho todo mal. Por eso no tiene sentido. Bueno, hoy mismo nos ha llegado un documento que habla de estas tendencias del viento, no sé qué. Aquí hay que analizar más. La cabina es metal, la cabina está ahí. Zein da, 250-ko norabide hori, o norantzari, hola. Eta pentsatu behar da dela, haber, hor jarraitu behar duen, beste leku batetan eraman behar da, no ze. Orduan, ondorioetan, hemen idatzi neko kaskarri idatzi dugu, pero bueno. Ake hemos llegado? Es un problema complejo. Neko zaixamarra da, arazoa. Hai más de un factor influyente, ikusen bezala, aizek, lokalizazioa, Beraz, guretzako hau da, hasiera bat bestik ez.
es un estudio de inicio que nos va a marcar unas tendencias, nos va a generar unas preguntas para seguir investigando en todo esto. Ikusi deu, emaitza batzuk guk burua gaitukanaren aurka joan direla. Pentsatzen genuen trafikoa sekulak izango zala, pentsatzen genuen arzelor izango zala, eta ez dugu esaten ez dianik, seguro bakoitzak bere partea bat daukala. Baina arazoa guk uste baino konplexuagoa da. Azterketak ez badatu mordoska bat aurkezten ditu eta bueno, ba, modu tekniko batean eta ba, ondorio batzuk ateratzen ditugu, ondorio nagusiena da kaik esagir investigan. Zer dan, ez? Partikula solido hori ba, ez dago aztertuta. Entonces, si pudiéramos coger las partículas y banalizar ¿qué es lo que hay en esa partícula? Podríamos ver su procedencia. Baiara desberdinen evoluzioa markatzen duena da, bueno, guk beste herri batzuekin hitz egin dugu, Azpeitiarekin adibidez, eta bueno, beraiek bazeitzuten, ez, PM10-eko datu oso altuak, baino neurri batzuk hartzen joan izan dira eta momentu honetan, bueno, ba piko batzuk ematen badira ere, momentu honetan egoera askoz kontrolatuta daukate. Orduan, gure ustetan beharrezkoa da ez beste leku batzuetan egin dutena ikusi. Ulertzen dugu enpresa txikiek baliabidetan igual eskasago ibiltzen direnak, baino bai udaletxeak edo bai baiaran ditugun entitate desberdinak lagundu diezaiekete baliabide ekonomikoei lorpenean laguntza bidez edo beraien itinerarioan ez laguntzari eskainiz. Medikan aurrera planteatzen duguna, bueno, ba, proposamena dira, guk uste dugu bai planak esaten dituzten beste herri batzutan dauden planak esaten dituzten neurrien artean bat agertzen da eta hau adibidez da eta guk uste dugu hau ere hemen ematea posible izan litzateke, que sería intensificar la limpieza en algunas zonas para evitar la resuspensión. Egin izan ditugun ikerketa batzuetan, mobilidaden inguruan, eta bueno, ba, hemendikan aurrera martxan ipintzen ari direnak, eta etorkizunan ere ipintzen joango direnak, ba, gauza bat oinarrizkoa aipatzen dute, ez? Barruan daukagun transportea, bai Euskotren edo bai trenbide sarea, edo bai pesako autobusak edo, hobeto koordinatuta, seguruenik barruko ez intraurbano sistema bat ere sortu lezakete. Orduan, hasteko hori egin beharko genuke, sistema horiek hobetu eta ba, hemen bilatzen dana, ez azkenean da bakoitzaren kotxea gutxiago erabili, ez ba, gutxienez trafiko sortzen duen trafikoa sortzen duen kutsadura puntu horiek jesteko. Ulertzen dugu gardentasunarekin eta esplikatuz zer dagoen eta zer egin behar dan eta nola egin behar diren gauzak, ba uste dugu horrekin lortzen duguna da, ez ba gutxienez jendea informatuta edukitzea eta dano jakitea zer egoeratan gauden. Orduan, bueno, badibidez hemen planteatu den ideia bat bezala eta beste herri batzuetan agertzen direnak, ba izan litezke la instalación de indicadores online. Nire kezkatzen hau baita ere, hori jakitia guk ez dugu inesan azter ordenik. Baina etorri dira, bai udaletxetik eta bai Eusko Jaurlaritzatik esan ez azter orda da. Ez? Ez da garbia zein dan eta ni uste komeni dela jakitia zer nundik datorren. Beste gauza bat kezkatzen nauena da, kasu honetan instituzioen jokaera batzutan ematen du bueno, alde batetik hemengo alkate jaunak adibidez azkeneko datu bat jarri dute neurgaino mobil hori horre Piruloko plazan, ez? Ba kasualitatea dago, ba 3 metrota dago txurri bat. Osea, hori esan nahi du niretzat ba udalak ez dula jartzen jarri bartan harreta gauza horietan. Beste gauza bat adibidez, goiko lehen aipatu duzun plazoleta hori kurritzelakoan Eusko Jaurlaritzan ez egin ez errez. Adibidez, eta ni bialduan esan nien argazki bat esan egun amitiko honea 15 metro daude. Legeak zer esaten du edo da gutxienez aipatu Eusko Jaurlaritzari zein behar dezun, ez? Barroko gauzak ematen du ba, bueno, ba ez dakit. Eta gaina, besteatik, alkatek lehen aipatu duzu hor goiko hori dagoen lekuan
ba, nahiko babestuta bezala dagoela, ezta? Ba, alkatek hor jarri duen mobil hori jarri nahi zuen Antioko bidean hola ustez, ezta? Hori esan nahi du, ba ez dakit, nabet izkutu nahi dula arazoa. Arazoa esan duzuen bezala azaldu egin behar da. Eta azaltzea ez da jendeei ba ez dakit urduri jartzea. Ni ustez jendea danon jakin behar dugula zer dan. Eta nondik eta horren